Biktimen kolektibo batek lehen 13 salaketak eraman ditu gaur Baionako epaitegira, Ipar Euskal Herrian hainbat eskoletan ustez pairatutako bortizkeri eta sexu abusuengatik, gehienak Uztaritzeko San Frantses Xavier eskolan gertatu zirenak. Ikaslean artean biziki bortitza zen, zinez biziki bortitza, eta ez zuen inorek deus egiten. Egan nahi du pausak bat zirelarik kanpoan, ez zuen inorek deus begiratzen. Gabon ikusentzuleok, baina gaur arretagune nagusia, Baionan eta Ipar Euskal Herrian xingarra azokan dugu 572. edizio hasi baita, ohiko eta tradizionala den lehiaketarekin bertan Ameli Etxepare Urepeldarra izan da garaie lehen aldikotz. Sorpresa ni bate pentsatzen ukaitea lehenbiziko prezioa, zinez, Sari banaketa hasi aurretik Itaia Erakunde Sozialistak ekitaldia geldiarazi du xingar azoka eta antzeko bestetan egiten diren bortxaketa eta sexu erasoen aurrean herriko etxeak daukan jarrera salatzeko. Eta azokatik ekoizlen etxera joko dugu urte guztian zehar nola lan egiten duten ezagutzeko Nerea Olasonen eskutik Elizaldian hain justu. Elizaldia etxaldeak Gamarten zabaldu zituen ateak duela 35 urte, Maitek eta Jamatik ikasi zuten bidea. Baina gu ofizio hortan ginakien deuze eta beharrik baginuen lagun bat eta beraekin ikasi ginuen lehen transformaketa nola egin behar ziren. Beti badugu seria askutza, hori segitzen dugu, hori badugu 3 leku seriak azteko. Eta orduan hastapenean egiten ginuen lagun horren etxean hasi gira, 2 seri hastean, 3, 4, 5, eta gero handitzen nahi zen, merkatuak egiten genitien saltzeko, hemen Donibane Luizunen, Bokalen, Uztaritzen, Baionan, enfin. Emeki handitzen joan den enpresa langile eta saltegi kopuruan. Donibane da Elizaldiako izarra. Eta Baionako xingarran okaduko urrezko medaila Parisiko saioinan guai berrikitan. Hortan aitarekin sortu ginoen xerritei hortan ezagiz Duroc xerriak. Duroc xerriak dira patanegran diren berrarrazak, iberikoarekin nasiak. Ordean beltzak dira, puskat hola espalda ondiekin eta beren berezitasuna da gizena bautela muskuluen barne eta hortan dela kalitatea atxemaiten. Xingarra 2 urtez sukatuko dugu. Xerri bat adibidez estresatua bada, ukalen duzu aragi arroz argia eta ura galduko du. Ukalen du pH aziditate apalago bat. Bar duzu biztanera zure xerria berda uros izan eta hortan badita anitz kriterio, bienet kriterio batzu segitzen direnak. Pariseko saloinetik iritsi berriak aurten ere hainbat sari ukan dituzte. Baina saloinaz gain, Baionako xingarferia urteko beste itzortu garrantzitsuenetako bat da. Lehenik da herrian izaitia eta erakustia gure lana, gure mozkinak, diasta hastia, jender ezaguta hastia. Eta hori gauza goxoa da, zenta usu jaiten gira edo Paixerat edo Marseillerat eta urrun joan behar da saltzeko. Jenei interesatuak dira eta zinez gure standant zirelaik dituzun galderak, interesak eta senitzen duzu jendeak du direla xingarraren aipatzeko eta hori zinez plazer egiten du laborari gisa, zinez norbait interesatua dela zure mozkinarekin. Eta horrez gain ere gu elkartzena Baionako xingarrarekin ere aipatzeko gure kartearen problematika, kobekuntzak eta gure artean ere ezagutzen gira hola. Tokian lan eta bizi hori beti izan da Loiato familiak izan duen leloetako bat. Eta Maite eta Jamakiren segida hartu dute egun euren seme-alabek, jakituria eta pasioaren transmisioa. Egun 85 langile inguru dira, zerriaren sektoreak indar handia du Euskal Herrian eta xingarra azokan salmenta zuzena egiten duten egunetan nabarmena da estimu handiko produktua dela. Dendara sartzeko desmartxa bat da, zeta eguneko 90 jendeak erosketak egiten ditu supermerkatuetan. Orduan gelditzen diren eguneko 10 zinez desmartxa bat da. Eta hortan justifikatzeko behar dituzu argumentuak ukan. Ezan eta lekukoa, kalitatezkoa, barnekaldeko enpleguen sortzea edo sustengatzea. Urkuk hori iten dugu maite baitugu, baina ere zakitea beste auturik dugunez, zeta ez dugu itena kalitate apal bat
ez bai ginuke ukanen industriako presioak, orduan ez ginuke saluko produktuak ber kalitatea intzat, orduan behar dugu beste zaite ere eman bai bezeroak.